dela bakarrik kode, komunikaziorako kode bat eskuratzea, bada horrekin batera mundua ikusteko beste begi batzuk hartzen dituzu, beste sentsibilitate bat, argitzen dizkizu gauza asko, euskal kulturari buruzkoak, eta uste dut merezi duela alde batetik horregatik, bestetik integratuta izateko. Euskal Herri honetan gazteladun hutsa dan jentia bizi da euskararen eta euskal kulturaren isilean, ez du ikusten bizkarra emanda, ez? Eta ez da adibidetarako garai batian, 80 urteetan, eta hola, bestelako bazeon trasbase bat, ez? Erdal mundutik euskal mundura, euskal munduko kultur produktuak kontsumitzen ziren erdal munduan, eta hori bukatu da. Gaur egun erdal munduan ez dakite norden demagun Rupe Ordorika bat, edo ez dakite norden apuratzen balimanazu berritxarrak, ez? Eta gauza txundigarria da, baina gauza horiek guztiak eskuratzeko hor daukazu euskara. Euskara da aterik eta zabalena horra guztira pasatzeko, aberasteko.